eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur urriak 1 asteartea elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Jon Salinesekin egongo gara hizketan, Thatchers taldeko kidea dena. Thatchers taldeak diska berria kaleratu berri du, Ezpaten dizira izenekoa, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1939 urtean, emakumeek bozkatzeko eskubidea lortu zuten Hego Euskal Herrian, Espainiako Errepublikak hala onartu zuenean. Urte batzuk geroago, 1942an, aliatuak Napolesen sartu ziren, langileek jadanik askatua zuten hirian. Egun berean baina 2004 urtean, Enrique Rodríguez Galindo Guardia Zibil torturatzailea espetxetik atera zuten 75 urteko zigorretik 5 beteta. Eta bukatzeko 2011 urtean independentziaren inguruko erreferenduma egin zuten Katalunian. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean batetik Uztapide eta Salvador liburuaren aurkezpena egingo dute Karrikiri elkartean. Eneko Bidegainek gidatuta Pako Aristik bere azken lana aurkeztuko du Karrikirin. Uztapide eta Salvador liburuak zestoan jaiotako Manuel Olaizola, Uztapide eta Urepelen jaiotako Fernando Aire Salvadorren laguntasun istorioa kontatzen du. Bi bertsolarien bizitzak dira Aristiren eleberriaren ardatz. Arratsaldeko 7:30 Karrikirin. Bestetik Milagrosako liburutegian, arratsaldeko 6:00 Kamixibai, Amaia eta Martin Barazkien jaian izeneko ipuin kontalaria egongo da. Amaia eta Martin Barazkien jaian aurrendako ipuina da. Itziar Antzin idazle eta poetak eta Leire Urbeltz ilustratzaileak sortua eta Reino Gurmetek argitaratua. Ines Bengoa narratzaileak Kamixibai teknika japoniarraren bidez helaraziko digu. Bi anai, Amaia eta Martin, abentura zoragarri batean murgiltzear daude. Bidai bat Nafarroako baratze magikora. Larunbatean Iruñetik Santxikorrota lasterketara joateko autobusa antolatu dute Zaldiko Maldiko eta Euskaldunon biltoki elkarteek. Urriaren 5ean, Iruñetik Argedasera joateko autobusa goizeko 7:30 abiatuko da, Tres Reyes hotelaren paretik. Itzulera arratsaldeko 6:00 eginen dute. Tiketak 20 euroan dira salgai. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario Notiziasen titular nagusian, Euriborraren jaitsiera ezagutzen den egun berean iragarri dute gasa igoko dela. Gas naturalaren tarifa arautua 9,9,5 igo da gaurtik eta auzokoena 9,19. Euriborra 3%tik behera jaitsi zen irailean eta batez besteko hipoteka 100 euro jaitsi zuen hilean. Adituek aurre ikusten dute datozen hilabeteetan beherakadak jarraituko duela. Argazki nagusian, 2 pertsona zigortu dituzte Berriozarko Soto industrialdean 2 autoren eskeletoa uzteagatik. Titularrean lehenengo isunak auto hondakinak uzteagatik. Iruñerriko mankomunitateak 2001 euroko zigorrak ezarri ditu. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan, Aimar eta Brian selekzioaren eremuan. Eskuinekoan, Koldo Martinezek udalari uko egin dio. Goiko berrietan, alde batetik, Foru Parlamentuak eragotzi egiten dio Voxi proklama xenofoboa egitea. Beste alde batetik, Kaparrosoko makroetxealdeak beste finka bat ireki nahi du egungotik 3 kilometrora. Beko berrietan, batetik, Nafarroako Volkswagenek 148 ekoizpen egun aurre ikusten ditu 2025ean. Bestetik, gripearen aurkako txertoa eta COVID txertoa 60 urtetik gorakoentzat, urriaren 14tik aurrera. Jarraian, industriaren legeak sistema berri bat jasotzen du modernizatzeko. Amaitzeko buztintxuriko dendan sartu zen harrapari bat lehuntzeagatik atxilotua.
Diario de Navarraren titular nagusian, bezaren igoerak garestitu egiten ditu gaur egun oinarrizko elikagaiak. Zerga 0tik 2ra igotzen da olioaren, esnearen, ogiaren, arrautzaren edo frutaren kasuan. Argazki nagusian, Emilio Barrio eta Jose Preboste biak erdigunean eta 88 urtekoak atzo arratsaldean musean Esteban Larrearekin eta Javier Etxarterekin jolasean. Titularrean, adinekoak esperientziari hor dagoa. Eskuineko berrietan, alde batetik parlamentuak muzin egin dio abokatuari eta Voxen mozio bati betoa jarri dio. Beste alde batetik, epaimahaiko kideen gutxieneko kopurura ez joateagatik epai bat bertan behera utzi dute. Jarraian, 200.000 nafar inguru gripearen eta COVIDaren aurkako txertoa hartzera deituak. Goiko berrietan, alde batetik, Koldo Martinezek Iruñeko zinegotzia izateari utzi dio. Beste alde batetik, gurpiletatik izotzera joko olimpikoetara joateagatik. Amaitzeko, Osasunak eta Iker Muñozek berrikuntza negoziatu dute. Gara egunkariaren titular nagusian, Gogora Institutuaren kontseiluan alde batera usteak berriz biktimizatzea eta baztertzea dakar. Joan den astean, Pilar Garaialde Gogora Institutuaren kontseilutik kanpo geratu zen. Ez da zerbait pertsonalagatik edo ez dudalako profila betetzen. Alde batera utzi naute nik ordezkatzen dudanagatik, estatuko biktimak, salatu zuen. Argazki nagusian, adineko emakume bat jendartean Iruñeko udaletxe plazan. Titularrean, adinekoen egunaren bezpera aldarrientzat bozgarailu. Asteleneroko elkarretaretzeari manifestazio forma eman zion Iruñeko pentsiodunen mugimenduak. Nafarroako gobernuari eta legebiltzarrean ordezkaritza duten indar politikoei bere eskakizunak zein diren gogorarazi zieten pentsiodunek. Erdiko berrian Joseba Arregi libre 32 urteko espetxe zigorraren ondoren. Eskuineko berrietan, alde batetik EAJaren katea hautsi egin zen Urkullurentzat. Beste alde batetik EAen alokairuan bizi diren 10 gaztetik 9 ezin dute etxe bizitza bat erosi. Jarraian, Artisau Garagardoak aukeren eta deskubritu beharreko erronken mundua. Bukatzeko, Laurent Perpignaren kronika dugu. Libano Gazaren amets gaiztoa ona iritsi da. Berriaren titular nagusian, Israelek Beirut erdialdea bombardeatu du, eta tankeak pilatu ditu Libanoko mugan. 2006ko gerran bombardatu zuen azkenekoz Libanoko hiriburuko erdialdea. Erresistentziaren ardatzeko kideen aurkako oldarraldia areagotu egin du Tel Avivek. Libanoren lurreko inbasioa berehalakoa izango dela eman du aditzera Israelgo defentsa ministroak. Argazki nagusian, elkarrateretze jendetsua egin zuten atzo Leioako kampuseko ikasleek zuzenbide fakultatean. Titularrean, irakasle arrazista eta matxista botatzeko eskean protesta EHUn. Goiko berrian, hilabetez Bizkaiko golkoan arrantzatzea defekatuko du Europako batzordeak izurdeak babesteko. Beheko argazkian, Usue Arrieta eta Ainara Elgoibar ditugu traktora kooperatibako kideak. Gure artea saria jaso du traktorak. Hauen hitzetan, traktora beti izan da erraminta bat, unean uneko behar eta gustuen arabera eraldatu dugu. Honen ezkerreko berrian, mediku premian, mediku falta salatzeko protestak ugaritzen ari dira Hego Euskal Herrian. Arazoaren berri izan arren ez egitea leporatzen diete erakundeei. Eskuineko berrietan, goikoan, elikagaiek 2ko beza izango dute gaurtik aurrera eta 4raino igoko dute berriro 2025ean. Behekoan, gaur zahartzaroa. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Mikel Saralegiren hitzetan, lotura produktiboa dago makroetxaldeen artean. Sustrai Eraikuntza Fundazioak salatu du makroetxaldea ezkutuan handitzeko saiakera bat dela Valle de Odietak aurkeztu duen proiektua. Izan ere, lotura produktiboa badago etxalde zehar eta eraiki nahiko luketen berriaren artean, eta gune produktibo bakarra litzateke sustraien arabera. Eskuineko berrietan, goikoan, munduko txapelketaren goizean argi esan zidan Paulak dominen borrokan izan zela. Europako txapelketa irabazi eta mundukoan 2. postua lortuta denboraldi ederra borobildu du Paula Ostiz txirrindulari gazteak.
Lan egiteko kemen berezia du, azaldu du Euskal Herria Irratian Imanol Etxarri entrenatzaileak. Datorren urtean profesionaletara saltoa eginen du Orkoiengo neskak. Behekoan, memoria historikoari jota bat eskaini diote Zúñigak, Martinezek eta Iriartek. Jotak edadak traolarekin jotak kantatzeko biltzen hasi ziren Oier Zúñiga aktorea eta Ihitz Iriart amaren alabak taldeko abeslaria. 5 jota sortu dituzte dagoeneko, azkena duela 2 egun kantatu zuten eta memoria historikoari egin diote erreferentzia Igor Martinezekin batera. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, arratsaldean zehar fronte batekin giroa ezegonkortu egingo da. Ordura arte, giroa lasaia eta nahiko argia izango da, erdi mailako hodei eta goi-hodeien tarteekin. Baliteke goizean modu sakabanatuan euri tantaren bat uztea. Haizea hegotik ibiliko da eta temperatura maksimoak 23-26 artekoak izango dira. Arratsaldeak aurrera egin ahala, ordea, mendebal ipar-mendebaldeko haizearekin urdigune trinkoak hasiko dira, eta zaparradak bota ditzake. Zenbait lekuetan mardulak izango dira eta ekaitzak jo dezake, bereziki gauean. Asteazkenean giro motel eta euritsua izango dugu. Zerua lainotuta egongo da eta temperatura maksimoak 4-5 gradu jaitsiko dira, eta 20 gradu ingurukoak izango dira. Goizean euria tartekatuagoa egingo du eta batez ere ipar partean egingo du. Eguerditik aurrera, ordea, euria denera zabalduko da eta leku askotan etengabe eta barra-barra egingo du. Haizea iparraldetik ibiliko da. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala orain Jon Salinasekin egongo gara Thatchers taldeko kidea dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi. Bueno, Thatchers taldea diska berria kaleratu duzu, ezta? Eta ezpaten dira deitzen da. Baina horrekin sartu baino lehen, ondo iruditzen bazaizu, kontatu iguzu pixka bat taldearen inguruan, noiz jaio zen Thatchers? Bale, bai, taldea sortu zen duela gutxora 5 edo 6 urte Iruñan, eta bai, hasi ginen, bueno, justo kuarentena eta gero hasi ginen kaina pixka bat ematen, atera genuen hor, bueno, maketa eta gero como gure LP-a, eta gaur arte, bueno, 2 diska atera ditu, eta hau da, bueno, 3. edo 2. segun, maketa kontatzen badugu diska bezala, eta hori da, bai. Eta zergatik erabaki zenuten talde bat sortzea? Erabaki genuen, Martin eta biok, gitarra eta ni, gentozen jozetik, hori, rock talde batetik, eta, jo que se, 15 urterekin hasi ginen, gutxi gora bera, eta nahi genuen pixka bat gitarra garbiagoekin zerbait egin, gure influentziak, ez dakit, ingeles talde asko entzuten genituen, eta, bueno, Inglaterrakoak. Eta hori, esan genuen, bateria bat behar dugu, Inigo hori esan genion, nik ezagutzen nuen aspalditik, eta jai batzuetan hor konbentzitu genuen taldean sartzeko, eta hor hasi ginen pixka bat. Baina, bueno, pretentziorik gabe, eta, sin más, ratua pasatzeko. Beraz, parranda batean sortu zen Thatchers esan dezakegu? Bai, Thatchersen erdia, behintzat. Bai, izan zen pixka bat, horrela, como, que te animas, eta hori da, bai, uda batean. Eta zergatik izen hori, zergatik Thatchers? Thatchersen izena, da, sin más, gero, bueno, ez gara inoiz da mutu, taldearen izenataz, baina da pixka bat ironikoki Thatcher Andrearen, horregatik, gure influentziak ingelesak ziren, eta esan genuen, adibidez, Lehendakariz Muertos edo, bueno, muertos esan gabe, ez, baina Lehendakariz Muertos, Death Kennedys edo horrelako, ironiako izenak,
hori, sin más. Thatcher Andrearen gatik. Eta nolakoa izan da zuen ibilbide musikala? Ba, hasi ginenean, ez genuen gehiegi jotzen, osea, bueno, Iruñetik bizpahiru kontzertu eman genituen, eta gero, kuarentena etorri zen, COVID-a, eta horita gero atera genuen Hiruzpalau Amets Larri, izan zela pixka bat, ez dakit, bueno, hor gora egin zuen guztia, eta jendea hasi zen tatxa zentzuten, baina, claro, justo ba, ez ziren kontzertu gehiegi ematen eta uda horretan goratzen naiz, ba, 2 edo 3 kontzertu egin genituela, horrela pixka bat algenuen moduan, eta gero ja izan zen como pin-pan, osea, hasi ginen kontzertuak ematen a lo loko, eta Euskal Herritik kanpo baita ere, eta ba, osea, 2021etik egon gara, ez gara izan, jo que se, lata gehiegi eman duen talde bat, ez dugu hainbeste jo, baino bai, 2021etik egon gara pixka bat kontzertu solteak ematen, Euskal Herrian behintzat, eta orain kaina gehiago eman behar diogu, kontzertu asko dauzkagu. Eta musika estiloaren aldetik aldaketa bat izan da? Bai, diska hontan, nik uste Thatchers geroz eta poperoagoak garela. Nik uste maketan esan altzen Thatchers pixkat punk egiten zuela, edo igual punkientzat popero egia, baino, bueno, geroz eta poperoagoak garela, uste dut. Eta azkeneko diska hontan, naiz eta gitarretan sartu dugu distortxo gehiago eta soinua beste bat da, nik uste baita ere, poperoagoa dela azkeneko diska. Eta zuen lan egiteko moduan aldaketarik egon da? Bai, bueno, gauza da, bateria, claro, ez dut aipatu, bateria aldaketa egin dugu, lehen Inigo Soria zegoen gurekin, eta taldea utzi zuen Gabonetan edo, eta hor, bueno, despedida bat egin genuen Gasteizen, eta taldera sartu da Sergio, eta, claro, Sergio Zaldibarrekoa da, Iruñetik super urrun. Ni Bilbon bizi naiz, Martin Iruñan, eta gure bateria berria Zaldibarren. Orduan egiten dugu hor erdi puntu bezala geratzen gara Zaldibarren ensaiatzera, eta bueno, hori, claro, gauzak desente aldatu ditu. Beti entsaiatu dugu asko audioen bitartez, bururatu zait ideia bat, edo Martineri edo nori, eta como eta horrela, audio batean bidaltzen dauzkagun ideiak, eta Zaldibarren, bueno, behintzat hilabetean behin edo bitan entsaiatzen dugu. Eta entsaio emankorra izan behar da, bestela akabo. Orduan, bueno, Zaldibarren entsaiatzearena eta bai. Hori da gehien altuen. Beraz, pixkat zaila ez moldatzeko eta ensaiatzeko? Bai, egia esan bai, nik trena hartzen dut Zaldibarrera eta listo, eta nik trenean kaskoak jarri eta listo, baino Martin bai, sartze dituela hor bere orduak kotxean, Iruñetik ordu eta 40 dauka, gutxi gora bera, baino, bueno, hori, podcastak jartzen ditu, eta jo que se, bai. Eta zein da bakoitzaren papera taldean? Bueno, nik esango nuke, gauzak gero, jo que se, lanak egin behar ditugunean, jo que se, zuk erantzun korreba, beste zu ez dakizer, zuk Instagrama, baina gero konposatzerako orduan, nahiko, Martin eta biok normalen eramaten dugu entzaiora ideia bat, biok gitarrarekin konposatzen dugu, asko basuarekin ez zait ateatzen horrela ideia ezakit. Eta eramaten dugu zerbait gitarrarekin, riff bat edo melodiaren bat, eta entsaioan bertan probatzen dugu, eta funtzionatzen badu
gure artean, ba, gero letra sartzen diogu. Eta, bai, horrela. Eta nola deskribatuko zenuke Thatcher taldearen entzulegoa? Galdera zaila, Osea, nik uste hasieran, osea, beti izan dugu entzunlego bastante random edo, osea, denetarik egon da, Osea, adin kontuaren alde, osea, denetarik egon da beti. Eta bai esango nuke, ba ez dakit. Hombre, tatxa zentzuten duena nik uste, pues popero bat dela. Osea, ez dakit gustatzen zaizkiola, pues melodia horrela, ez dakit, itxaskorrak eta esango nuke baita entzunlegoa, ez dakit. Gauza kursiak gustatu behar zaizkio. Pizka bat kursiak garelako. Baina ez nuke esango entzunle mota bat daukagonik, ez dakit. Osea, nik askotan, ez dakit, sorpresa hartzen dut, ba, jo que se, osea, 10 urteko pertsona bat, edo, bueno, egia da, gazte asko ez daudela ez da, baino, eta gero 60 urte dauzkan tipo bat, pues, 80. hamarkada bizi izan duena, eta hau, zarama ematen du, hau ertzainak ematen du, ez dakit zer. Ba, denetarik. Osea, ez dago profil konkretu bat, baina bai erromantismo, ez dakit. Bai, badago erromantizatzen duen jendea, bai. Eta, bueno, nola hartu dute diska berri hau aldaketa eta gero? Ba, momentuz, claro, osea, ez dakit, hilabete, ez da llegatzen hilabete batera, diska, atera zenetik, baina momentuz oso ongi. Osea, egia esan, claro, ez gara elkartu hainbeste jenderekin, 3 kontzertu eman ditugu oraindik, lau kontzertu. Eta esan digutena, vamos, osea, super ongi. Claro, nik ez dakit feedbacka batzutan, pues, zure lagunak, esan behar dizute, ez, baino, gero esan dit jende, osea, ezagutzen ez dudan jendea, baita gustatu zaio asko, eta momentu zongi. Eta, bueno, ezpaten dira, daukagu disko berria, noiz hasi zineten honekin edo hau prestatzen? Hasi ginen, irailean, osea, pasaren irailean gutxi gora bera ensaiatzen, eta bestiren bat zegoen hor como gordeta, eta gutxi gora bera hor. Eta gero, grabatu genuen, Gabonetan, Gabonak eta gero uste dut, hasi ginela grabatzen. Ez Gabonak baino lehen. Bai. Bueno, gutxi gora bera. Bai. Eta konposatzeko orduan, zer bilatzen duzue? Ze mezu helarazi nahi duzue? Edo kanta bakoitza mundu ezberdin bat da? Claro, konposatzeko prozesua nik esango nuke ez dugula oso konstiente egiten. Osea, pixka bat ateratzen dena. Ez dakit. Osea, ez zaigu gustatzen ez da ere pentsatzea. Osea, nik behintzat, konposatzen dudanean, ez dut pentsatzen, jendea hau entzuterakoan, pentsatuko du ez daki zer, edo abestiak egiten ditut pixka bat, osea, hau gustatzen ere izait, eta listo. Orduan mezuak normalean dira oso nahiko simpleak. Batzutan igual eman aldute oso metaforikoak direla edo, eta ez pentsain metaforikoak direnik, ez, osea, da egunerokatasuneko gauz normal, osea, jo que se, pues, hemen nago kafe bat hartzen, jo que se, gero nire amatxirekin egongo naiz buelta bat ematen, eta gero lagunekin, eta jo que se, pues, hartzen ditut hor, pues, esan diren esaldi batzuk, edo irakurtzen nahi zen liburu batetik, lapurtzen dut esaldi hau. Osea, pixka bat horrela, eta ateratzen, osea, daukadanean ja zerbait guai, gelditzen naiz, eta horrela. Osea, ez daukazu inspirazio momentu bat
Da, sin más, bururatzen zaizunean zerbait, apuntatzen duzu. Bai, hori da. Osea, letrak adibidez, bai Martin eta bai nik uste egiten ditugula horrela oso sakabanatuta bezala, osea, ez da esaten dugula, honi buruz egin dut letra bat, eta jarriko naiz orain, ratu bat daukadala, eta listo. Nik uste gehiago dela pilaketa eta bai, como egun osoko gauza bat. Eta, bueno, ez batin dira, deitzen da diska berria, zergatik hautatu zuen izen hau? Eztabaida asko egon zen, osea, izenburuekin, osea, bai abestien izenburuekin eta diskakoen, osea, supergaizki ematen zaigu izenburuak jartzea, baina, bueno, honekin nahiko gustora gelditu gara, osea, gauza da, diskan, hau ez da izan konstientea, baina hiru abestitan aipatzen da ezpata, batzutan, zentzu metaforiko batean eta beste batzuetan fizikoki, osea, ezpata bat, defendatzeko edo jo que se, fikziozko historia batean bezala. Eta hiru abestitan agertzen zenez, eta horrela tal, Martinek esan zuen, ezpatei dira. Esan zuen horrela, sin más, como, egin genuen pixka bat idei zaparra da, eta horrekin gelditu ginen, bai. Osea, egunerokotasunetik hartzen dituzu ideiak eta batean agertzen da ezpata bat 3 aldiz. Bai, egia esan gure bizitzan ez daude ezpatak, baino... De hecho, bideoklipa grabatu genuen, eta... Osea, karo, justo etxaiak agurtzen abestian, agertzen da ezpata, horrela, metafora bezala zure etxaietaz defendatzeko, ez? Eta, karo, bideokliperako nahi genuen ezpata batzuk izan, jo que se, gura azpitan agertzeko horrela ezpatekin, eta jo que se, bueno, sin más, kapritxo bezala, ez? Eta hori izan zen, karo, Instagramen jarri nuen lagunei, ostia, non hor dauka ezpataren bat usteko. Eta hori izan zen lehenengo aldia ezpata batekin eskuetan. Baina, bai. Eta, bueno, zenbat abesti aurkituko ditugu diska berri honetan? 7 abesti. Eta ze plataformetan aurkitu ditzazkegu? Guztitan, nik uste guztitan, YouTubeen, Spotifyen, Bandcampetik. Bandcampetik, adibidez, sartzen bazarete, deskargatu aldituzue abestiak, eta baita ere viniloa erosi. Eta, bueno, orain, behin atera dela, zer daukazue pentsatua, kontzertuak, hitzartuak dituzue ja? Bai, kontzertu desente. Hurrengo asteburuan joko dugu Iparagirren, Gernikan, eta hori larun batean, eta igandean Amaraunen, Abadiñon, eta egia esan, azken bolan, Bizkaitik gaude bastante jotzen, baina, bueno, abendura arte kontzertu asko dauzkagu, Instagramen daukagu zintzilik hori. Data guztiak, eta Euskal Herritik izango dira, bat izan ezik, Madrilen, hori abenduak, ez naiz oroitzen orain, baina, bueno, abenduan. Eta gero urtarriletik aurrera saiatuko gara pixka bat Euskal Herritik ateratzen den zerbait. Badakit Sevillan joko dugula, fijo. Eta, bueno, kontzertu gehiago egongo dira. Bai. Eta nolakoa da hemendik kanpo jotzeak? Gozada bat. Eta niri pena ematen dit, askotan daukagulako, Euskal Herrian jotzea asko gustatzen zaigu, eta batzutan etxean bezala sentitzen zara, baina hala ere presio moduko bat daukagu hor, etorri dira lagunak, etorri dira, ezagutzen duzun jendea, eta askotan kanpoan jotzen dugunean, asko sobe jotzen dugu, nik uste, super lasai gaudelako. Osea, ez zaituzten ez ezagutzen. Daukagu hor... Barkatu bai?
ez zaituzten ez ezagutzen, Hori da, eta batzutan esaten dut, jo, pues letra azten bazait, behitu hauek ez dakite euskaraz. Baina bai. Bueno, igual lortik egongo da baten bat, Egongo da, seguro, bai. Bueno, Atortxurrokeko kartel, bueno, abenduko kartela, kaleratu berri da, eta bertan agertzen zarete, ez da? Bai, hori da. Bai, egia esan oso pozik, bai. Azken aurreko atortxuan jotzeko, gogoekin, bai, pozik. Bertan zaudeten lehenengo aldia da. Bai, lehenengo aldia atortxurroken, bai. Eta hemen Iruñeko, Atarrabiako azkenekoa izan da, zer suposatzen duzuentzako? Desente, atortxu esaten duzu, ni gogoratzen naiz, gaztean nintzenean, gazteago, jo que se, 14 o 15 urterekin, 16, 17, atortxu guztietara joaten ginen, ni orain Bilbon bizi naizenez, atortxu asko galdu ditut, baina, guretzat zen, pentsa ezina, imaginatu, hemen jotzea, ostia, izango zen, eta bai, pozik. Bueno, orain ikusiko duzu beste aldetik. Hori da, bai. Eta lagun guztiak hor atope. Bueno, horrela urduritasun puntuarekin, baina bueno. Bai, guztiz. Ez que Iruñean jotzea, niretzat da, ongi egin behar dugu, bai. Bueno, Jon, bukatzeko, azkeneko galdera, zer da diska berri honetaz espero duzuena talde moduan? Espero dugu, sin más, disfrutatzea kontzertuetan, eta horrela amets bezala, super urrun eramatea diska hau, eta jotzea, espero ez dugun tokietan, eta ezagutzea horrela ezautzen ez dugun jendea, eta hori, bai. Bueno, primeran, mila esker gurekin hitz egiteko tartxetxo bat ateratzeagatik, eta zer moduz baten den diska berriaren harrera. Mila esker zuei. Bueno, ondo segi, agur. Erdi, naio. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo bukatu eguna, agur! Llorar a man, quin tus te va
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.